denoi, eta hori, poste gehala horrelako erantzuna, jasoteak horrelako deialdiak, ez? Bigarren gauza izan dike, gogoran astea zeintu diran jarraitu behar duzuen markak. Marka desberdinak egutu zuen, alde batetik horrelako zinta bordoska bat daude, txintxilizka eta arboletatik eta darretatik. Geziak ere ukiko dituzue horrelako geziak, jarraitzeko. Zerri daukatu entzienteko, lanza jartu, esan zidan batena espinatzeko, eta poliki-poliki nahi dezuren, ba, abian, bale? Venga, gilazke, da ondo pasa, eta hau bainaki. Bizkarri hori... Zinena ere? Zinena, zaitu zaitu. Jongu guzti bat dugu. Son estos bastante altos.